Ontzan izo, hortxe. Bueno, zera, pero, esan nozazen da ningu. Ni Bera ibegide. Pedro Gandiaga garetxana. Nien perran negua, Ibar eta Bastarrikuna, baina perran etukutik ogoto zuten etxueni. Da, ametxe jaizunaz, da ametxe bizinaz. Da, bizini neuke luzero gana. Ordune, egua programundua, gabiz, eutenek eusen jasoten, saletasunen nundi datortzu edo bizkate... Ni aitzitxe probala izan, bastante famausan aitzitxe, perran zarra. Da gero, aitzek itxitsua, baina neuri aitzitxan urik edo aitzitxan zera ekarren itxun. Da handik hasi nintzen nite guzteo beti gate, da ba. Idixeaz da abar da bestitxe, gero idixe beukina ban, da ba hortxe bilinaz pixkat. Aitzitxa, zemat urtarte da, zemat urte zenkela hiltzen edo bizkate... Nik pentsateot 11 urte eukin itxule. 11 urte. Laro eta 2 urte hasi izan, 11 urte eukin itxule bento, 11 amabi eukin itxule bento, ez dakit, duda, figo ez dakit. Bere gomutan, etxin idi bustarreri bai, bakarra bai, bustarreri bai? Nik neuk enaban zeutu idi bustarrik. Ze gurine ama etorren egin, haitxe eskondu zen egin, ama etorren da amak maneko zitun kendu ere zuen idizok. Ze idizek itxeben babi jan, da ez negi monez, ez egon irugazik. Alantxe kendu zein, da nik eritxun zeutu idi pareja egin naban zeutu nik. Gero neuk erosi naban idi bakarra. Haitxik eta bisok erosi egin duen, da gero neuk biltzen zen proban idi bakarraz. Da, ba, hortxe, milioin den itxune zibizinu batzuk, jaizetan da milioin itxune zibizinu batzuk, jurretan hor bakixean bebai, beste zer bat, ezein jan proba baten, gero berretxun inaban horra usuko bastarretxen kontra joko bat egin duen, da, amoton bebai, izaburun bebai, da hola hoxe zer gauzo batzuk, neure kapritxuko zer batzuk, etxe barrin bebai, ez da joko bat inaban, da hoxe izan da, nire idixean martxi, neuri guztu baten abeti hoxe izan da. Baina, ia, hori be, itxitzen hau, idixek endu naban, da hori ez dago itxinotzen, horrei. Itzain, etxeko idixekin ez? Itzain itxeko idixekin beti indot. Da gero, gizaurun inaban behi bataz, jo horrekan behixaz, gizaurun probaderu egin da inaugurazioen zein, da haintzi inaban behixaz, itzain, bestelan ez totolan, itzain etxekutik aparte oso gitxiot, itzain. Zera, sartuko gaunik gerretira sartuko. Da, gerretiran ez... Gerretiran, gerretiran beti guruzteak unbizkat eta ibiltxe egin da entrenamentu da bar da amoton egin dune joko bat, txopitxe eta bisok, horra amerikanu bat edorrezan, da marki, untze bateko markin bai, ez da arrexeken nago goratzen ondo, txopitxe berak igual jaingo da, baina 1000 eta 200 kilo ez da zemak usan da, untze batin bai ez bison arte, parejan bisok. Da, errez egin nun. Amerikanu bai Ameriketako lehenengo dolarra geuken dugun zen hemen. Da, ba, gero ipestarren behin den hau, 3 gotimboa, 3 lagunein, Idurri, Felipe Idurri, Adorroxa, Marcelino eta neu. Seginen, da, moton boa, parejan boai, Marcelino Adorroxa eta neu bisok egin degaz. Da, dolako zer batzuk. Da beste gauza asko izteko, aventura asko izteko, nik hortik izan probati, zein izteko dolako zer handik. Bon, ordu niroan arlue? Da, gero harri altzetan, indotena, horrego. Harri altzetan, kintxopin, inaban Durangon, juritzen ikusten, juritzen, da beti ikustetan, da urdi bibilitxe hori zen, txopitxeaz da bibilitxe hori zen, da koinetuk apuntuen etxun, da haintxe, da kintxopin zein bigarren gatu nintzen. Ikustetan junde bigarren gatu nintzen. Aretxa segundo lehenengo gatu zen, da ni bigarren. Gero beko gora jun zen, baina ni bertan gatu nintzen, ni nintzen gora jun. Da gero, holetan bina beste baten jaizetan, sortzikuaz. Han be, jurretan be sortzikuaz, da holetan be sortzikuaz, zinaban zilindruaz. Da gero, debezea izen da, irutxinga. Altzen nintzen holetan sokiaz lotute, irutxinga. Altzen nintzen da, baten obitzen zema behar altzen nintzen. Da gero, milioin, beste baten milioz lehen, Agustin Andre dute bisoko ginen, da han torniluaz, pasantiaz, ipini torniluaz, da torniluaz lotute han igendun. Da, aiz, neuk besteko beste holako. Zerra hondik. Da hondi, gaur honin behar jarraituzu, bertxiko probataldi. Bai, proba asuntun dugu guztu eutxeate beti, da baina probak organizetan da, laguntzen da, itxeu berretxune pixkat hor taldin zaharuten hau, eta ba, hortzen abilden, neuke luze segiuti hortzen. Perran zarixe antolatu mazu hemen... Milioin bai, milioin perran zarixe antolatzea urtero. Ez da izan magaren urtidu enia. Ja, apuntute da guen, ez da izan magaren urtiztegu gogunoin.
Baina urte pilo baten Prantzaarixe beti probak, idi probak antolatzeizu hor milioi. Hor jai bat zordi dauz, da bat danun arte itxeu. Da besteik ez dugu, nik zezan handik. Anekdota bat edo pasabatzune proba munduan. Ez dino dakitela sozte sekule, ez dute, izerrolan txartoz sozte sekule, izek urten neiko ondo beti danak ez dut, neiko ondo amaiutxu. Ez dugu dolan zerik izerrez, gogun ez dugu beti izerrerik. Den berritxun, proba munduk badauke futuraik. Futuru, proba mundun gero nire dabilna da jente gitxi. Dabilna eta diru bidala. Proba mundun hiltxegu, diru bide. Da berritxun erretxek eta laguntzen dut nik ondo. Erretxek eta lagundu ezkero. Baina erretxek lagundu espalau ez da hor zeinik. Hemen erretxek izan ez da zeinik, horregaz. Gaur ipastena da, neuaz horrela animalitza